eta jakina da hauek aurrera egingo dutela EH Bilduren abstentzioaren bitartez. Gurean da Laura Aznal EH Bilduko eleduna Nafarroko Parlamentuan egunon. Egunon. Bueno, esaten genuen moduan bideratu daude Nafarroko aurrekontuak, nolakoa izan da abstentzio hitzartu arteko negoziaketa prozesua? Bueno, jakina denez, egia da Euskal Herria Bildu Nafarroa konpromisoa hartu du 2025eko Nafarroako aurrekontu orokorren legearen onartzea ahalbidetzeko abstentzio bidez. Hasiera batean ja Euskal Herria Bildutik prest azaldu ginen aurten ere aurrekontuak negoziatzeko eta batez ere azken urteetan egindako lanari jarraipena emateko. Hori bai, beti nafar jendartea eta haien beharrak erdigunean jartzen. Esan behar dut aurten zailagoa izan dela negoziazioa, zeren ezaguna denez Europako funtsak amaitzen joaten direlako, aurrekontu egonkortasunerako arauak itzultzen direlako eta aurten gastu zabaia handitu arren gastu orokorraren azkundea aurreko urteetan baino askoz txikiago izan da. Hori bai, gure lehentasuna, gure aldarrikapena beti izan da zerbitzu publikoak ez kaltetzea eta nola ez publikoaren aldeko apustu garbia egitea. Eta helburu honekin negoziatu dugu. Hain zuzen hori xeberare galdetu nahiko genuke EH Bildurentzat. Zeintzuk izan dira, ezinbesteko elementuak edota marra gorriak 2025 urteko aurrekontuan? Bueno, jakina denez, guk ez dugu hitz egiten marra gorrietaz, baina asko lan egin dugu aurrekontu onak ateratzeko. Adibidez, aberastasunaren banaketan pentsio duinak bermatuta egongo dira 2025 Nafar guztiontzat. Hori funtsezkoa da. Izan ere, gure akordioari esker, neurri fiskalen lege proiektuak hori ahalbidetuko du. Osasunentzan, gobernuak konpromisoa hartu du neurri zehatzen bitartez lehen mailako arreta indartzeko eta arreta espezializatuko itxaron zerrenden murrizketa bermatzeko. Etxebizitzan, besteen artean, eremu tentsionatuen deklarazioan, udal eskumenak errespetatuko du gobernuak, eta landa eremuaren beharretara egokituko du alokairu poltsa. Zaintzaren arloan, egungo egoitza eredua aldatzeko eta arreta duintzeko plana diseinatuko du gobernuak. Horretarako ere, konpromiso bat lortu dugu. Hezkuntzan, urratsak adostu ditugu ratioen jeitsiera linealean, 0-3 zikloaren duintzean, eta bueno, euskararen arloan aurrera pausoak lortu ditugu, esate baterako, A1 mailarako doakotasun osoa, eta hori bai dela mugarria hemen Nafarroa, eta hori oso lorpen garrantzitsua. Baina hauek adibideak baino ez dira. Zeren gure akordioak departamentu guztiak ukitzen dituelako. Aletuko ditu elementu horiek, nabarmendu duzu horre gutxineko pentsioak 1025 euro arte konpentsatuko direla, hor behintzat frogatua gelditu da, konpentsazio hori egingarria dela, baina pentsiodunen aldarria 1040 eurokoa da, hor zer falta izan da, 45 euro gehiago hori elortzeko? Bueno, batez ere arazo teknikoak. Zifra hori 1080 euroko pentsioak bermatzeko arriskua zegoen diskriminazio fiskala izatea pentsionisten artean. Baina esan bezala nik uste dut oso aurrera pausu garrantzitsua da eta esan dezakegu pentsio duinak bermatuta egonen direla 2025, hala ere eta nola ez guk lan egiten jarraituko dugu eta beti pentsionisten aldarrikapenak partekatzen ditugu eta horretarako lan egiten jarraituko dugu esan bezala. Horre euskara arloan aipatzen zenuen A1 mailaren irakaskuntza doakoa izango dela. Hor, jakineko genuke, ea PSN-ek nolako posizioa izan duen proposamen honekiko?
A ber, bueno, indar politiko ezberdina garen enean, desadostasunak izan ditugu ere, hori ezin dugu ukatu. Agian agerikoena fiskalitatea eredua da, baina euskararen inguruan beti izan ditugu zailtasunak eta jabadakigu ez dela bat ere erraza hasteko. Gu, zonifikazioaren bukaeraren alde gaude eta PSN-eren jarrera batzutan, bueno, zaila da. Baina hala ere, eta hau da froga bat, pausoak eramanaztea lortzen ari gana PSN-eren aldetik. Eta gure eragina izan da, bai, aurrekontuen, aurreproiektuan beran, egin genituen proposamen batzuk aurreko urteetan kontsolidatu egin dira, eta nik uste dut horrek adierazten duela joeraren aldaketa dagoela. Eta nik uste dut Nafarroako gobernua eta Euskal Herria Bilduren arteko lankidetza egonkortu egin dela eta, bueno, agerian geratzen ari da. Orain izango dira 10 aurre proiektu jarraian eskuinak kanpo geldituko dela eta eragina ez duela izango Nafarroko kontuetan. Nik uste dut, orain ez gaude duela 10 urte bezala. Nafarroa aldatu da. Eta Nafarroa pues, alor sozialean, ekonomikoan eta demokrazian aurrera egiteko norabidea finkatu du. Eta horretarako Euskal Herria Bilduren papera, Euskal Herria Bilduren epeluzerako begirada eta esan bezala daukagun paper erabakigarria, izaten ari dela zalantzarik gabe. Horre, Nafarroan ere eremu ezberdinak despoblazio arriskuan daude. Hartu da akordioan zentzuenetako neurririk? Proposamen batzuk egin ditugu, proposamen batzuk onartu egin dira, esate baterako alokairu poltsa. Ja komentatu dudan moduan, alokairu poltsa landa eremuaren beharretara egokituko da. Eta proposamen batzuk egin ditugu ere, hala ere, aurrekontuak ez dira dena, esan nahi dut, gero, etorriko dira lege oso garrantzitsu batzuk, despopulazioaren kontrako legea, industriaren legea, osasungintzaren legea, eta guk lan egiten jarraituko dugu bide honetan beti, pertsonen beharrak erdigunean jartzen, eta hori izango da gure abia puntua. Horrere esanguratsua da despoblazioaren baitan akordioan badela atal bat etxe handiak edo bueno ezakit baserriak aipatu daitezken zentzu honetan proposamen bat badagoela non aipatzen den eraikin handiak zatitu egiten direla eta bizilagunak errotzeko helburuarekin ba 3. graduko senidei arteko ba hor erraztasunak emango direla ezakit azalduko zeniguke proposamen hau. Bueno, esan bezala, etxe bizitza da oso arazo larria, baina ez bakarrik hirietan. Atzo ezagutu genuen, Nafarroako gobernuak ere etxe bizitza merkatuko zonalde tentsionatuen izendapena egingo dutela. Hori garrantzitsua da, baina ezin dugu ahaztu landa eremua. Zeren zonalde tentsionatuetan kanpoan geratuko dira hori, herriak eta landa eremua eta zalantzarik ez guk uste dugu neurri batzuk oso beharrezkoak direla despopulazioaren kontra lan egiteko. Esate baterako etxe bizitzaren inguruan, baina ez bakarrik hori, eta agian guk egin ditugu proposamen batzuk oraingo honetan, baina esan bezala, gero etorriko da legea. Eta hori ere izango da oso aukera ona despopulazioaren kontra lan egiteko. Gu prest gaude gure proposamenak eramateko eta gobernuarekin hitz egiteko, eta nik uste dut aukera hori ezin dugula galdu. Hor ere beste proposamen bat bada, Eliza Katolikoaren biktimen inguruan, nolakoa dau? Bueno, guretzat beti izan da funtsezkoa onartu behar dugu aurrera pausoak eman direla Elizako biktimekin, baina haratago joan behar dugula, zarantzarik ez, ambizio handiago behar da, eta biktima
hauentzako pues justizia egia eta erreparazioa nola ez. Beraz, Euskal Herria Bildurentzat oso gai garrantzitsua denez, gai honetan ere lan egiten jarraituko dugu eta akordioan ere sartu dugu proposamen zehatza bai. Horre, baita ere berriki, hezkuntza publikoko sindikatuak grebara joan dira, kexu ere badaude, behin-behinekotasun handiagatik. Hezkuntza publikoan irakasleen postuak egonkortzeko neurriri jaso da? Hezkuntzan lortu dugu gauza batzuk, komentatu dudan moduan. Ratioen jaitsiera linealean, 0-3 zikloaren duintzean, euskarazko ereduaren eskaintzan, orain lan egiten ari gara D eredua sortzeko protokolo sendo bat lortzeko, baina, claro, hezkuntzako langileen aldarrikapenak badaude, baina, bueno, agian guk gehiago nahi genuen, baina negoziazioaren mailan geratuko dira hainbat gai. Badaude aldarrikapen asko guk partekatzen duguna, baina esan bezala, guk ez dugu dena lortu. Desadostasunak ere egon dira, baina arlo honetan ere lan egiten jarraituko dugu, eta espero dugu gobernuaren aldetik prestutasuna egotea negoziatzeko eta hezkuntzako komunitatearekin hitz egiteko. Bueno, pixkate puntu ezberdinak errepasatu ditugu, baina aipatuko nahi dugu pixkatere negoziak eta prozesua bera argazkietan eta ikusten dugu beti hor, egoten dira gobernu osatzen duten alderdi ezberdinetako ordezkaria, PSN, kontigo zurekin eta baitare gero abaikoak ezakit, nolakoak izaten dira negoziaketak irurekin batera egiten duzue, alderriz alderri joaten zarete, nolako izaten da prozesua? Gure asmoa beti izan da interlokuzio bakarra izatea gobernuaren partez. Guk hitz egiten dugu gobernu bakar batekin, jakinda gobernuaren barne batzutan ere desadostasunak daude haien artean. Nafarroko gobernuan daude, komentatzen duzun moduan, PSN geroa bai eta kontigo zurekin eta haiek ere indar politiko ezberdinak dira, nolabait, eta guk badakigu batzutan badaude gatazkak haien artean, baina guretzat hori ez da garrantzitsua. Aurrera egiteko guk ezertzen gara gobernu batekin eta batzutan gurekin, bueno, batzutan edo beti gurekin hitz egin baino lehen haien artean hitz egiten dute eta haien barneko desadostasunak pues argitzen dituzte ere. Hori da modu bakarra aurrera egiteko. Zailagoa dela, ba bai, baina agerian geratu da pausoak emanaraztea lortzen ari garela gure aldetik eta zentzu eta bide honetan jarraituko dugu. Hain zuzen hor deigarria da ere, seigarren urtez akordioa eskuratu izana eta hor aurrekontuak abstentzio bidez bideratuko dira. Zertan ezberdintzen da abstentzio bat bozkatu eta baiezko bat bozkatzaren artean? Zergaitik ez da baiezko ematen? Bueno, nik argi utzi nahi dut, gobernuak aurkeztu dituen aurrekontuak ez dira Euskal Herria Bilduk egingo lituzkeenak. Baina negoziazioaren bidez eta akordio honekin beste behin guk hobetu egin dugu gobernuak hasieran aurkeztu ziguna. Eta bueno, esan behar dut, doikuntza mamuen aurrean soberakinak inbertsoetarako erabiltzeko formula bat aurkitzeko elkarrekin lan egin dugu gobernu honekin. Ja komentatu dut indar politiko ezberdinak garela, komentatu dut desadostasunak egon badaudela, adibide batzuk jarri ditut fiskalitatearen inguruan, guk defendatzen dugu fiskalitate eredua, justua eta bidezkoa eta progresiboagoa batez ere da, lanaren errentetan oinarrituko ez dena, eta beste indar politikoek ez dute bat egiten horrekin. Hala ere, esan bezala, alor horretan, pues, urratsak
urratsak ematen ari gara, pentsioak 1025 euroko mutualistentzakoen antzuna baldortzeko, eta hori izan da negoziazioari esker. Euskararen inguruan, pues, zer esango dut, desadostasunak ere badaude. Esate baterako, udalen zerbitzu batzuk diruz bermatzeko desadostasunak ere egon dira. Horregatik, momentuz gure jarrera abstentzioa izanen da, baina aurrera pausoak ematen ari gara zalantzarik gabe. Ba, guzti hauekin gelditzen gera, eskerrik asko, goiz honetan gurean egoteatik. Mila esker zuei.